Gabon eta ongi etorri Nafarroa gaur mai ingururan. Arratsonetan Osasuna futbol taldea izanen dugu hizpide, behin denboraldia bukatu dela kontuan hartuta eta balorazioak zein aurrikuspenak egiteko garaia iritsi dela jakinik, izanen delako ziur zer aipatua. Azkeneko denboraldi honetan Santander Ligako lehen mailan jokatu dute Osasunako mutilek, baina denboraldi kaskarra egin ondotik, bigarren mailan jokatuko dute helduden denboraldian. Gaiaren inguruan solastatzeko ditugu maiaren bueltan gonbidatuok, Gorka Azpiroz, Osasunako bazkidea, Gabon eta ongi etorri. Kaixo, Maia, Gabon, eskerrik asko. Bertzalde Einaute Agirre Bengoa, Berriako kazetaria da bera, Gabon eta ongi etorri. Kaixo eta mila esker gonbidapenagatik. Eta etxe hontan aski ezaguna, Beñat Zarrabeitia, Arrobia saioko aurkezle eta gidaria, Gabon eta ongi etorri, Iruñeko etxera. Gabon, Maia, eskerrik asko. Aipatu dugu Osasunak ez duela denboraldi ona egin, gogoraziko dugu maila galtzeaz gainere datu bagitz kaskarrak eduki dituela, eta taldearen ibilbidea duintasunetik nahiko urruti gelditu dela maiz. Ez naiz ni izanen ordea, horien inguruko iritziak emanen dituena, gonbidatuei galde egingo diet zehazki, zein alde positibo ikusten dizkiozuen denboraldi honi, akaso? Tekniko aldetik edo horrela egin dugulako, zein alde positibo ikusi dizkiozu? Nire ikuspuntutik ez da urte galdua izan. Naiz eta kirolarloan Osasunaren denboraldia, nahiko tortura izan den, beste alde positiboa badire. Adibidez, sozial arloan edo giza arloan, bazkide arloan ikusi ditugu aurrera pauso handiak. Bai asambladetan, baita ere estatuten erreforman. Ikusi da gainera asteburuero nola zaleak joan garen, sadarrea, eta 15.000 pertsona ia asteburueroan. Orduan ikusi izan da Osasuna inoiz baino biziagoa dagoela, eta baita ere ekonomikokin nola izan den urte oso ona. Zorrei agur esan diegu, ja nik uste ia betirako, eta baita ere legalki atzean utzi ditugu ja beste kasuak ere. Orduan nire ustetan ez da urte galdua izan, baizik eta aurrera pauso handia izan dira Osasuna instituzio bezala. Orduan nik esango nuke positiboa izan dela, naiz eta kirolarloan izan dugun denboraldia nahiko txarra izan dela. Hortaz, akaso, lerroburua izan litzake, emaitzak izan direla kaskarrak, bertzelakoetan aldiz, daudela alde positiboak. Zer diozuzuke, Einaute Agirre Bengoa? Nik uste dut, etorkizunari begira, oinarri sendo batzu jartzeko bermea jarri direla aurten, naiz eta kirol emaitzak biztan da negargarriak izan diren, ekonomikoki egia da taldearen egoera une honetan oso ona dela, oso ona, kontuan izan da batez ere iragan hurbila zein den, azkenekoz Osasuna bigarren mailara jaitsi zenean, talde ekonomikoki galtzorian zegoela esan daiteke, eta orain batez ere lehenengo mailan aritzeagatik hor dauden telebistako eskubidengatik 40 milioi euro inguru jaso ziren, eta horrek aukera ematen du, edo aukera eman du alde batetik Ogasunarekin zegoen zor hori iaia osorik kitatzeko, oraintxe bertan bukatu dute kitatzez, Sergio Leon salduta, eta zentzu horretan oso positiboa da. Eta gero bestetik baita aipatu nahi duk, Gorkak esan dakoaren arira, Osasunak baduela ondare bat, eta ondare hori hain zuzen ere da, ondare ez materiala, baina benetan agian gehien balio duen ondarea, eta da bere zalegoa, ez? Osasunak 2014an galdu zituen bai Sadar eta baita Taxoare, orduan ein batean ondarerik gabe gelditu zen, ondare materiali gabe, baina ondare ez material hori oraindik ere hor dauka, eta nik uste dut, aurtengo sasoien hor egon bada, ondare hori, beti egongo dela Osasunaren ondoan. Zer diozuzuk, Beñat Zarrabeitia gaiaren inguruan? Bat egiten dute bai Gorkak bai Einautek egindako hausnarketekin, ez? Izan ere nik uste 3 ertz izan dituela aurten Osasunaren ibilbideak, trantsiziozko denboraldi batetan nik hala definituko nuke. Alde batetik elementu soziala, zalegoak klubarekiko erakutsi duen atxikipena, kirol emaitzen gainetik, eta uste dute hori berreskuratu izana Einautek aipatu den moduan, ordain ezina den ondare bat da, eta beste askok ez daukatena, eta hori izan da momenturik zailenetan Osasunari nolabaiteko esku salbatzaile hori eman diona, bai Badajozen 21 urte atzera, bai iragan 3 denboraldi atzera Sabadellen, eta baita ere aurten ere soilik azkeneko partida ikusi behar zen, ez? Granadaren kontra, azkeneko postu atzean usteagatik borrokatzen, eta zer nolako giroa zegoen, eta zer nolako aitortza ere altzuten guztia eman duten jokalari
jokalari batzuekiko. Hau da, berbada Osasunak mailako plantillarik eskasena zeukan, eta landabe jokalariek nik uste aurpegia eman dutela hainbatetan, eta beste batzutan maila handi geratu zaie. Ekonomikoki ere aipatu da, ez? Nola zorrak gitatu den eta horrek bestelako perspektibak ematen dizkiola, eta nik egituko nioke kirol esparruan ere badaudela elementu positibo batzuk, eta denboraldi honetan lehenengo mailan debuta egin duten hainbat jokalari egon dira, iruditzen zaite etorkizun hurbilera begira Osasunaren kirol egituran importanteak izango direnak, eta horiek lehendabiziko mailan izan duten eskarmentu horrek nik uste balio ziurra izan daitekeela hurrengo denboraldian bigarren mailan lehiakorri izateko. Aipatu ditugu, bada alde positiboak edo, irakurketa bat eginez, denboraldi honena. Aldiz, haunitzek aipatzen dute, medioek ere, hala helarazi dute, denboraldi astun xamarra edo izan dela emaitzek ez zuten laguntzen, entrenatzaileak ere aldatzen joan dira. Kaso Enrique Martin Monreal kargutik kendu zuten, Caparros ekarri zuten, eta jokalariek berek ere onartu izan dute, akaso hori etzera onuragarri izan taldearentzat, bertzeren artean, erraten baitzuten, nonbait Caparrosek etzuela gehiegi sinesten zituen jokalari horiengan. Iruditzen bazaizue, segidan jokalari garrantzitsu baten hitzak adituko ditugu, garrantzitsua diot, kapitaina ere izan delako, gainera, Flanio anaien lesioen ondotik eta erranen dugu gidaritza lanetan aritu dela Oier Sanjurjo, eta iruditzen bazaizu, lehengo astean bertan egindako elkarrizketa baten kortea ikusi ahal izanen dugu, aipatzen didate ezin izanen dugula, edozein moduz, mahai gaineratuko dut Oier Sanjurjok berak aipatzen zuena, arek erraten baitzuen Enrique Martin Monreal kargutik kentzea, xoka izan zela jokalarientzat, hitz hori bera erabili zuen, ondotik gaineratzen zuen, Caparrosek ez zuela nonbait konexiorik eduki zeukan taldearekin, eta horrek arek gehiago zaildu zuela, gero Basilevich ere etorri zen, akaso bazirudien buelta ematen altzitzaiola, emaitzeke ez zuten lagundu, nola baloratuko zenukete, entrenatzaileen ikuspegitik edo denboraldia? Nik uste atzerago jamargarela, kontutan hartuz nola hasi zen denboraldia, ez? Osasuna bukatu zuen ia uztaian denboraldia, eta hasi zen denbora gutxikin dena planifikatzeko. Baita ere, zeon diru kontuen ere murriztapena, ez? Zeon fitxatzeko dirua ondiegirik, limitazio bat zeon ligaren aldetik, eta orduan nahiko komplikazio izan zituen Osasunak dena prestatzeko. Baita ere, hori, hasi zen liga, hasi zen bezala, ez? Eta Martinengan joan izan zen ja galtzen berarengan zeon sinespena, ez? Eta azkenean, ikusi zen, ikusteko zeona, ez? Martinek azkenean, kargutik kendu zuten, eta moduak nola izan ziren, ez? Nik uste jende asko zeola aldatzeko momentua zela ikusten zuten, baina nik uste zelan moduriko berenak, ez? Gero azaldu zen Caparros eta ikusi genuen, ez? Nola egin zituen gauzak puntu huts. Orduan ez zuen konektatu nik uste jokalariekin, ez da ere armaiakin, eta horrek ekarri zituen beste erabaki latzak, ez? Bera kargutik kentzea. Orduan ja, hasi ginen ja olako bukle baten sartzen, ez? Eta horretatik ateratzea nahiko zaila zen, eta denak arrizun, azkenean ikusi izan ditugun emaitzak. Orduan nik uste dena hasi zen ja atzeagotik, ja lehengo denboralditik, denbora gutxikin, dena planifikatzeko, eta azkenean erabaki txarrekin. Aipatu duzu Enrique Martin Monrealen kargu kentzea doa gaso batzuk beharrezkotzat ikusi zutela, aldiz egon daiteke sektore bat pentsatzen duena, bertze aukera bat eman behar zitzaiola, ondarrean ez da antzi behar ere, Enrique Martin Monrealekin lortu zela lehen mailara igotzea, gainera pentsatzen dute playoffak jokatu aitzinetik ere gutxik egin luketela apostu Osasunaren alde, aldiz hori lortu zen, ez du antzi behar, bigarren B mailarako jaitxiera hori ere eragotzi egin zuela, eta Enrique Martin Monrealek berak aste honetan iragarri du, bere ustez lehenengo maila eutsi zitekela, alegia gauzak bertze modu batera eginez gero, mailari eustea lortuko luketela. Orduan, uste duzu bidezkoa izan zela momentu horretan berean eta gauzak egin ziren bezala kargutik kentzea? Nire ustez oraindik margena bazuen Enrique Martinek, eta batez ere irabazi egin zuen, ez? Margen hori izatea ikusita zer egin zuen azken bi denboraldietan,
alde batetik taldea hondamenditik salbatzea, ez? Bigarren B mailara jeistea zenean, hortik zulotik atera zuen Enrique Martín Monrealek, gero igoeran gidari lan egin zuen Enrique Martín Monrealek biken gainera. Eta Enrique Martín Monrealen bertute nagusia izan zen multzo trinko bat sortzeko gaitasun hori izan zuela, bai veteranoak eta gazteak uztartuz, eta bukatu berri den sasoian bloke hori iaia bere horretan zegoen, ez? Blokea berdina zen. Kontua da, hor egokitzapena zaila izaten dela, ez? Bigarren mailatik lehen mailara, kalitate jauzi handia dago, baina taldea bazebilen pixkanaka itxura geroz eta lehiakorrago erakusten. Adibidez, San Mamesen partidu oso ona jokatu zuen Osasunak, partidu oso lehiakorra irabazten eta guzti joan zen. Gero Betisen kontra egia da galdu egin zuela etxean, Ipuruan irabazi egin zuen, baita ere, 2 eta 3, eta gero Alabesen kontra berriz ere estropezu egin zuen etxean, estropezu enegarrenez, baina gero ikusi zen denboraldian zehar hori ezela bakarrik Enrique Martín Monrealen kontua, ez? Edo ezela bakarrik entrenatzailearen gauza. Nik uste dut arrazoi nagusia planifikazioan egon zela, planifikazioa ezen behar bezalako izan, eta ondoren, hazi txarretik usta honik ezen etorri. Baina, esan dako ez, Enrique Martín Monrealen ikusten merezi zuela, taldea pixkanaka ari zen itxura geroz eta lehiakorragoa erakusten, eta progresio hori eten egin zuen zuzendaritzak, eta hain zuzen ere, Caparros ekarri zuen progresio hori albazen suspertzeko eta erreakzioa justo kontrako izan zen, azkenean. Nik uste badirela hainbat elementu aztertu beharrekoak. Horietako bat, nik uste ez dela antzi behar Osasuna 6. zairtu zala playoffean. Azkeneko jardunaldian Oviedon irabazita. Eta izango nuke, ez dakit atrebentzia handia den, baina duela 2 urte Osasunak aurten baino ekipo hobeagoa zeukala. Hau da, duela 2 denboraldi Merino plantillan zeukan, eta aurten ez du izan. Eta nik uste diferentzia handiak markatzen zituen jokalaria zela 2. mailan, eta aurten lehendabizikoan behar bada diferentzia gehien markatu dituena Sergio León izan da, eta horretik beti zera izan joan da, baina orokorrean, hau da, mailaren balantze orokorra egin da, Osasunak talde lehiakorragoa zeukan 2. mailan, lehenengo mailan osatu zuena baino. Eta zentzu horretan, Martinek dioena posible da, hau da, ikusi dugu Leganés 35 puntu baino gutxiagorekin salbatzen. Eta liga oso asimetrikoa izan da. Ikusi besterik ez dago, Atletik aurten 7. izan da 62rekin, Reala 6. 63rekin, eta iraganden denboraldian Sevillak 7. egin zuen 52rekin. Hau da, diferentzia oso handia egon da, eta 12. bera egon diren talde horiek oso puntu gutxiatea dituzte. Eta 12. bera kokatu zuen Martinek Osasunaren burua, ez? Lehenengo mailan 12. bera, eta 2. mailan 10. gora, ez? Eta igogailu horretan nik uste oso azkar eman zitzaiola bera jeisteko botoiari. Justo Martin bota eta hurrengo partidak izan ziren Sporting, Leganés, eta Deporren kontra, eta 3 galdu egin zituen Osasunak, ez? Eta nik hor tartea zabaldu zen, lehendabiziko itzuliaren amaiera horretan, 4 partida berdindu zituen okerrez banago Martinekin eta Ipuruan irabazi, 7 punturekin geratu zen. Partida batzutan azkeneko minutuetan puntuak alde egin zuten bereziki Zadarretik, Betisen eta Las Palmasen kontra. Horrek, erakuste du taldeak zeukala bizirik iristiko beta hori, eta aldiz Caparrosekin ikusi zen, nola Sisonen 3 gol jaso, Leganesen erantzuteko gaitasunik ez izan, Koruñan berdin, eta etxeko partietan ere nahiko kamuts. Iruditzen zaite Martinek lortu zuela sinbiosi hori, lehendabiziko mailan azizala plantilla oso justu batekin, ze León behin denboraldia hasita etorri zen, Digar eta Flaño galdu zituen bidetik, eta gero nik uste Caparros saltzaile aparta dela, bere garaian Sevillarekin oso lan hona egin zuen, Atletik ere kopako finalera eraman zuen eta Europara, baina esango nuke Lezamatik atea zenetik izan duen ibilbidea, maldan bera joan dela, bai Mallorcan, bai Levanten, bai Granadan, eta zer esanik ez Osasunan, ez? Eta bain, hor Emiratoetako merkatuan dabil zeu zer bilatzen, eta nik uste, azkenean Oier Sanjurjok ez, bere adierazpenetan hortik tiratzen zuen, eta esango nuke, Basilevitzen figura oso kontrobertitua dela, baina taldea
oso goera txarrean zegoen berak ere hartu zuenean, eta miraria zen bigarren itzulitik aurrea salbatzea. Hor egon zen, Argata Maia, momentu kritiko bat, inaute komentatu duna, Alavesen aurkako partida horretan. Osasuna nik uste zehola 6 puntutara. 3 puntutara. Eta ikusten zen posibilitatea Alaves hartzeko, ez, klasifikazioan. Eta hor ikusi zen Osasuna ez zela gain Alaves menperatzeko. Eta azkeneko prentxaurrekoan Enrique Martínez esan zuen, esanez, pues esto es lo que hay, no? Ordu nik uste momentu hori izan zela kritikoena. Ja, zuzendaritza batzordeak ikusi zuna, berarekin ezin zela ezer egin, ikusi zuen bera ja burumakur, ezin zula gehiago egin, eta orduan nik uste momentu hori izan zela ja kritikoa esateko, Martin kendu barra dugu. Nik uste hor badagoela ere realitatearen distorsioa bat, Alavesek 55 puntu egin ditu. Inork ez zuen espero olako denboraldia. Alaves aurkari zuzena zen. Bai, baina segurot, Alavesek 17 jokalari berri ekarri zituen bigarrengo mailatik lehendabizikora igota, entrenatzailea ere aldatuta, estiloa eta izaera erabat aldatuta, eta egia da baldintzapen ekonomikoak bestelakoak zirela, baina Alavesek ere ez du oso plantilla garestia osatu, eta nik uste ispiluen jokoa ere gertatu zala partida horretan, eta denboraldiaren metafora ere ona izan dela. Aipatzen ari zarete, entrenatzaileak beren papera kasu ez dutela uste bezala bete, aipatu duzu, iruditu zait aski interesgarria izan daitekela erranduzuna, alegia duela denboraldi bat Osasunak zituen jokalariak, bertzen maila bat edo, akaso maila hobea zutela egungoek, baino ez duzu uste aurtengo lesioek kalte egin diotenek taldeari, diot, 11 ofizialak edo jokatuko balu, akaso elirateke hainbertze puntu, ez lukete hainbertze puntu kies egingo azkeneko minutuetan, aipatu duzue, 3 partida aurkari zuzenen kontra, 3ak zulora, uste duzue akaso lesioek ere kalte edo garestiegi atera zezkiola Osasunari? Bai, eta gainera nik uste dut denboraldi hasieran Martinek lortu zuela 11 nahiko finko bat osatze hor digar euskarrien zuela, eta uste dut Osasunak partidarik lehiakorrenak behintzat onenak ez dut esango, joko aldetik partida hobeak izan ditu, baina partidarik lehiakorrenak hain zuzen ere 11 horrekin osatu zituen, digar euskarrien zegoela, adibidez Ipuruan hain zuzen ere 11 horrekin irabazi zuen. Kontua da, San Mamesen digarrek min hartu zuela, eta hor uste dut hori gakoetako bat izan zela, ze euskarrian benetan Osasunak zulo oso handia izan du denboraldi honetan. Merino joan zen Dortmund aldera, hor utxune nagusi bat gelitu zen, lemazainik gabe gelitu zen Osasuna, digarrek ekarri zuen, eta digarrek lan defentsibak nahiko ondo egiten zituen, eta gero erasoan ere lehenengo pase hori ematen bazekien, eta bere lesiorekin euskarri hori berriz ere umezurtz gelitu zenez, egia da Kausitxek nahiko denboraldi hon egin duela, baina beste ezaugarri batzuk ditu ez, agian taktikoki ez da jokalari horren doaintxua, gero Fran Merida ere ez da jite horretakoa ez da euskarri peto-petoa, esan dezakegu. Orduan zentzu horretan digarren lesioa gakotzat jotzen dut, eta gero defentsan garbi dago beste, esan daiteke izurritea izan dela ez, lesioena, hor Miguel Flaño, Javi Flaño, Tano Bera ere bai, garbi dago lesioek zer esan handia izan dutela, eta aurretik ere taldea nahiko apala zen, eta horri gehitzen badiozu izan den izurrite hori, are eta apalagoa. Zehazki, Oier Sanjurjok ere horren inguruko solas batzuk eskaini zituen joan den asteko elkarrizketan, eta berak aipatzen zuen bertzaren artean, Kaparrosen intentzio edo asmoetako bat zela, abenduan Iruñera iritsi, 11 jokalari fitxatu, zaudenetako batzuk hortik atera eta talde berri bat egin. Atzo berean, zehazki, Basilevicek ere aipatu zuen, akaso Osasunak akatsa egin zuela, horre defensa lerroa du ez indartzearekin, batez ere denboraldia asistenean, hortaz, ez dakit, uste duzu bertze fitxaketaren bat edo egin behartzela? Guain ikusita, gian, pentsa dezakegu hori, hori egin behar zutela ez, baina, azkenean ja pasadena ezin dugu aldatu, beraz, nik uste, aurrera begira egin behar dugula ez. Hala ere, ikusi dugu ez, bigarren bueltan nola fitxatu dien jokalariak ez dute maila eman. Bujadinovic, Loe, zertarako ez. Azkenean, aukera kendu diote beste batzuei jokatzeko. Baina argi dagoena eta faktore importante bat izan da lesioen gaia ez. Azkenean ikusi dugu, denboraldi osoan izan ditugu ia jardunaldi guztitan 8 jokalari lesionatuta. Hori ez da eskusa, ezin dugu ukatu Osasunaren denboraldia oso txarra izan dela, baina lesioen gaia ere kontutan izan behar dugu. Baina horretan ere nik uste kirolarloan
akats bat egon dela, planifikazioan edo ez dakit, beraien prestakuntzan erroren bat egon dela. Eta horrengatik nik uste nota hartu behar dugula, etorkizunean berriro ez gertatzeko. Badakit, baikortasunez hasi dugula mahai inguru hau, aldeko kontuekin, baina kaso malko batzuk edo ikusten hasi naiz, lesioak aipatu dituzue, jokalari batzuk lehenagotik joan izan direla, baina hau ez da berria, Raúl García ere hor zegoen, Raúl García aski garrantzitsua zen, ez dakit zehazki zenbat denboraldi atzera, baina 11 horretan lehenagotik gogoan dut Azpilicueta eta Monreal zirenan ere, denboraldi aski onak egin zituela Osasunak, baina ez ziren bertan gelditu, alegia aitzinera segitu zuten eta ez zituzten aurtengo puntu eskas horiek edo eskuratu, zeren edonorke zerrenda ikusita pentsalezake Osasunak denboraldi erdia bertzerik ez duela jokatu, edo ez dakit, nola ikusten duzuen afera? Ni uste garai hartan diru gehiago zegoela, edo errezago gastatu egiten zala ez, eta orduan Raúl Monreal edo Azpilicueta bezalako jokalariak ordezkatzea egin batetan kakotxartean errezagoa zen, eta orduan oraindik ere nik uste Agirreren plantillaren arrastoak zeudela, baina argi dau aurreko jaitsieraren ondorioak oso nabarmenak izan direla bai instituzionalki, bai kirola lorrean ere, eta nik uste aurten hori somatu dela. Aurreko baten, Basilio Itzi entzuten nion, plantilla egituratzerako orduan, bigarren mailako jokalaririk onenak fitxatu zituztela, Leon, Clerc edo Fran Merida, iragan den denboraldian egia da, bigarrengo mailan oso ondo aritu zienek, baina niri horrek nolaiteko aitzakia santzuak ekartze dizkite burura, ez? Gauzatzuk nik uste denboraldi hasieratik oso agerikoak zirela, ez? Gauza da pentsatzea Osasunak, behin jauzia eman da lehendabiziko mailara eta daukan indar sozial horrekin eta berez, ez? Adarren jokatzeak suposatzen duen zailtasunarekin, ze egia da, badiez, Bartzelonak huts eta 3 irabazi zuela, edo Sevillak irabazi zuela, edo Atletikek irabazi zuela, edo Realak, baina ez dute erraz irabazi. Ez da Bartzelonak huts eta 3 irabazi, 60. minutuan oraindik ere hutsekoarekin zegoen, ez? Eta hala ere ez dugu Osasunaren bertsiorik onena ikusi, baina niri iruditzen zait, adibidez, bai porterian, bai defentsaren erdigunean, euskarri postuetan, inkluso hegalean, eskumako hegalean jokalari bat falta zela antzematen zen abuztutik, baina, behin konparatiba eginda, Leganesek ere ez zeukan askoz gehiago, baina Asier Garitanok bloke trinko bat osatu du, bere konfiantzazko jokalariak mantendu edo karri ditu, eta nolabaiteko konpromisoa mantenduko duten jokalariak ekarri izan ditu, eta horrekin taldea mantendu du, ez? Eta aldiz nik uste Caparrosek guztiz kontrakoa egin nahi zuela, ez? Agian Osasunako jokalari batzuk ez zuketen behar besteko lako maila aurten lehendabiziko mailan egoteko, baina aldaketek ez dute zer bermatzen ez baldin basoko talde trinko bat eta lidertza finko batzuekin. Eta nik uste hurrengo denboraldira begira, Sanjurjo, Flaño Anaiak edo Roberto Torres taldean mantentzea oso importanta izango dela Osasunarentzat. Zehazki datorren denboraldira begira jarriko gara noski, bielerakoak gutxi lagundu dezakelako etorkizunean. Zehazki aipatu dituzu jokalari batzuk bainat, Roberto Torres aipatu duzu, Flaño Anaiak eta Oier Sanjurjoak kaso aurrikustekoa da, berek ere alarran dute, taldean segituko dutela, baina azkeneko aste honetan okerrez banago, agertu da lerrobururen bat, diona, Roberto Torresek aukera izan dezakela taldea uzteko, Fran Merida ere maigainean jarri dute batzuk, akaso aukera hori desberdina izan daiteke, eta noski lerroburu gehien bildu dituena, beren gerri izan du da, horre Atletikek erakutsi zuen jokalariarekiko interesa, bertzetik Napoli ere hor dago, uste dut gainera aste honetan berean, 9 milioi eskaintzeko prest agertuko dela, oraindik ez dute publiko egin. Ez dakit nola ikusten duzuen afera, bigarren mailara jaistea izan daiteke lehenengo mailako talde batzuentzako, ikaragarrizko pagotxa. Nola uste duzuen mantendu behar duela taldea Osasunak? Nahiko zaila da Les Berenguer Osasunan gelditzea. Komentatu izan da, jaso duen eskaintza oso ona dela eta zaila izango da Osasunak mantentzea, ez?
Bueno, hala ere, positibotasuna sartzeko ere, daukagu Kike Barja. Kike Barja bere postuan jokalezake, orduan, bueno, ikusteko aukera izango dugu Sadarren, eta nik uste, pozez ikusiko dugula, ez. Bestaldetik, Roberto Torres komentatu duzu, nik uste hoi bulo bat izan dela, Twitterren edo sare sozialetan, asko egiten da, askotan, eta nik uste Roberto Torresen gauza Valentziatik jaso duen eskaintza nik uste ez dela agia. Eta bestaldetik, Kodro esaten dute ere, baditula aukerak ateratzeko, bestaldetik nik uste blokea mantendu lezakela. Esan zuen Raulik ere, agian ere kontratu daukan jokalariren bat atera lezake, orduan ikusiko dugu egia den edo ez. Dena den, naiz eta lehenengo mailan lesioak asko ikusi, aukera izan dugu ere ikusteko beste jokalari bat, adibidez, esango dut, Fausto Titza adibidez, ikusi dugu, lesioak dela eta bera ikusi dugu jokalasten lehenengo mailan, orduan nik uste bigarren mailarako jokalari importantea izango dela, eta nik uste beste jokalari batzuk ere ikusiko dugula bigarren mailan maila ematen. Kenan Kodrok egia da, zehazki orain, azkeneko asteoketan selekziorako bidea ere hartu duela, 2018rako munduko txapelketarako bidean da Bosniako selekzioa, eta kaso izan daiteke bertze, ez dakit eskaparate bat edo Kenan Kodrorentzat, hori nolako galera uste duzu izango litzakela? Alex Berenguer baldin badu aie, Kenan Kodro ere kentzen badute, nola ikusten duzu afera? Kenan Kodro esan behar da, lehenik eta behin dela oraintxe bertan Osasuna daukan aurrelari bakarra, ez? River joan zaio, Oriol Riera ere bai eta Sergio Lon ere bai, beraz, nik uste dut Osasunak irmo jokatu beharko lukela, orain estutasun ekonomikorik ez dauka, beraz, zentzu horretan nik uste dut oso irmo jokatu beharko lukela Kodrorekin, Kodrok erakutsi du maila baduela, beti gorako bidea egin du azkeneko urteetan, bigarren mailan benetan, amaiera txundigarria egin zuen playoffetan, eta gero lehen mailan berretsi du playoffetako maila hori ezela irudikeria edo espejismo bat izan, baizik eta benetan maila hori baduela eta gaitasuna baduela, ez? Orduan, eskaintzak Ingalaterratik iritsi dira, Ingalaterrako bigarren mailatik, orduan, mundialera begira, eskaparate edo erakusleioa zein da handiagoa, bigarren maila Ingalaterrako edo Espainiako bigarren maila. Nik uste dut paretsu daudela biak ez, erakusleio izaera horretatik, beraz, nik uste dut kirol maila aldetik, Kenan Kodrorentzako ez dela erakargarriagoa bigarren maila. Ekonomikoki izan daiteke, ze Ingalaterran diru asko dago, eta zentzu horretan, diruak zer esana izan dezake, baina behintzat Osasunak irmo jokatu beharko luke, esan dakoagatik ez, ekonomikoki, estutasunik ez daukalako, eta gero ikusi beharko da zenolako eskaintzak iristen diren. Bai, ez dakite zerbait erran izan. Baldintzapena ekonomikoa izan liteke, eta Euskal Herrian ikusi izan ditu halako kasuak, adibidez Eibarretik Ingalaterrako bigarren mailara joan ziren J. Peleteiro eta Raul Albentosa diru askoz be gehiago kobratuta, ez, eta halako kasuren bat suertatu liteke Kodrorekin. Alanda beha dos nago, eskaparate moduan, esango nuke estatuko bigarren mailak, Ingalaterrako bigarren mailak, baino nivel altuagoa daukala. Eta, Kodro izango litzateke ez, Bosniaren hirugarren aurrelaria, zeko titularra izango baita, eta Ibišević ere Alemaniako ligan dabilena, ziurrenik 11kakoan azalduko da, orduan ikusiko, baina, nik uste, hala ere, etorriko direnak edo geratuko direnen gainetik Osasunak egin beharko lukerena introspektiba handi bat, Arrobira begiratu, Barja edo Olavide, Buñuel, Otegi, Diaz eta azaldu direnen bat izen hoiei erreparatu, eta gero hoien gainean eta lehen aipatutako lider hoien gainean talde egituratu, eta nire ustez introspektiba horrekin jarraituta, egia da jokalari erabakigarri batzuk etorri daitezkela, eta dagoeneko Angel edo Raul de Tomasen izenak azaldu dira, baina nik uste bigarrengo mailan badauzela hainbat jokalari nafar, maila erakutsi dutenak, batzuk Atletiken Arrobian ibilitakoak urte askotan, eta nik uste jokalari interesgarriak izan daitezkela Osasunarentzat, batetik etxean ongo liratezkelako, klubak lurraldean suposatzen duena ezagutzen dutelako, ziurrenik horietako batzuk inkluso Osasuna zaleak izango ziren umetan, eta nik uste atxikipen maila horrekin eta kalidadezko errefortzu batzuekin, klubak eta zalegoak bain daukaten sinbiosi horrekin, nik uste Osasunak, Martinek aipatu modan ez. Kasu honetan 10garrenetik gora, 6garrenetik gora egoteko aukerak izango dituela. Aipatu behar da, azkeneko ze Osasunak lehenengo maila galdu zuenen, bigarren mailara jaitsi zenean taldea, Haunitzeka kaso aipatzen zutena horixe zela, ez? Etxeko jokalariekin egin behartzela aitzin, eta horrek eraunen zuela,
taldea lehen mailara aldiz. Haunitzek diote, jokalariek berek ere maize aipatu izan dute, kirol zuzendaritzarena izan dela ardura nagusia, kirol zuzendaritzak daukala zer errana, eta Oier Sanjorjok berak ere hala aipatzen zuen, badut uste ezin izanen dugula kortea ikusi dozi moduz, haren hitzak mahai gaineratuz erraten zuen zai daudela, oporretan egon da ere, orain Braulio Vázquezek hartu du gidaritza hori, haren erabakien zain edo geldituko direla, eta horrekin batera ikusiko dutela, Osasunak talde bezala zein jokalariren aldeko apustua egiten duen. Ez dakite nola ikusten duzuen afera, eraberrituta hasiko du Osasunak denboraldia zuen ustez? Nik uste apustua garbia dela, hau da, azkeneko aldian zuzendaritza batzordeak ikasi du zer nahi duen zalegoak. Eta ikusi da gainea, asanblada orokorretan zer nahi duen zalegoak, zer nahi duen Osasunaren kide importantea denak, eta baita beraien akzioak ditunak, zalegoak gehala eta bazkideak gehala. Eta hori da Harrobia. Harrobia leku garrantzitsu bat izan behar du Osasunan beti. Eta horrek ez du esan nahi bakarrikan Harrobiakin jolastu behar dela. Beti mix bat egon behar da. Jendea atzerriko edo beste zonalde batzutako jende edo jokalariekin, baina gure baloreak dituenak. Eta horretan ikuste zuzendaritza batzordeak kirol zuzendariari eman behar dizkio instrukzioak. Limite batzu eta marku bat horretan lan egiteko. Eta marku horretan izan behar da Harrobiaren presentzia. Eta hortik entrenatzailea eta entrenatzailea jokalari. Nik uste argi dagoela, zuzendaritza batzordeak ikasi dola hori dela zalegoan nahi duguna, eta nik uste hori ikusiko dugula. Hortikan desbideratzen bada, arazoak etorriko dira. Bestela, nik uste zalegoa, zuzendaritza batzordea eta denak bat egingo dugula, eta Osasuna ikusiko dugula, momentu hoberenetan, ez da. Zakete zerbait gaineratu dut. Uste dut, zentzu horretan entrenatzailearen aldeko apustuare hildo horretatik dola, Diego Martínez bilakatuko da Osasunako entrenatzaile, Sevilla ben aritu da azkeneko urteetan, eta nik uste dut horrek ere islatzen duela, Harrobiaren aldeko apustu hori. Diego Martínezek esperientzia ikaragarririk ez dauka. Bigarren mailan, bigarren B mailan aritu da 2 urtez Sevilla Atletikorekin, eta azken urtea bigarren mailan egin du, egia da maila txundigarria erakutsi duela Sevillaren bigarren taldeak, eta bere gidaria Diego Martínez izan da. Eta azkenean halako entrenatzaile bat ekartzeak bermatzen du entrenatzaileak jakingo duela Harrobia nola kudeatu, jakingo duela ze jokalari atera, noiz atera, tempo horiek erabiltzen eta kontrolatzen jakingo duela, eta zentzu horretan nik uste dut positiboa dela, eta Gorkak esan bezala nik uste dut erakusten duela, zuzendaritzak ikasi duela, iraganeko akatsedatik ikasi duela, eta pixka bat hildo garbi bat finkatu dela, eta hori Harrobian oinarrituko dela hildo hori. Beraz, uste duzue, jokalariek ere sinestu egin behar dutela, alegia entrenatzailearen zein taldearen arteko batura hori, konexio hori garrantzitsua izanen dela, eta kaso beheko mailetan adituagoak edo adituak diren entrenatzaileak direla egokiak Osasuna bigarren mailan gidatzeko. Noski, azkenan Harrobia nahi baduzu izatea taldearen muina behar duzu entrenatzaile bat Harrobiaren alde apustu egingo duena eta jakingo duena Harrobia nola erabili Azkenan, oraindik garbi dago Diego Martínezek ez dituela ezagutuko une honetan promesa zen jokalari dauden, zentzu horretan nik uste dut Taxoaren edo Taxoareko teknikoek eta lana egin beharko dutela, eta zentzu horretan elkar lanean aritu beharko direla baita Brauliorekin batera elkar ezagutzeko eta benetan erakusteko ze jokalari dauden, ze bertute dituzten jokalari horiek, baina uste dut zentzu horretan aproposa dela Diego Martínezen aldeko apustua, eta uste dut jakingo dela Harrobia nola kudeatu. Ados nago, gainera entrenatzaile garbi dagoen entrenatzailea da, hau da, ingurunetik kanpo dagoena, inongo motxilarik ez daukana, Osasunako jokalari hori moduan, edo Osasunatik etorri atera edo inongo adierazpenekin lotuta ez dagoena, ze bigarrengo mailan halakoak gertatzen dira eta gero horrekin faktura pasatzen da, beira ez Garitan hori Akoruñan gertatu zaiona, 3 urte atzera egindako adierazpen batzuengatik, eta jendea aizkorarekin ibiltzen da lehendabiziko egunetik, edo Bordalasekin bere
garaian, eta halako entrenatzaile asko daude bigarrengo mailan, eta nik uste 36 urteteko gizon batek hartzea, arrobiarekin lan egin duena, gaina filiala mantendu duena, seguratu behar da, Bartzelonak duela urte batzuk bere filialaren jaitsiera ikusi zuela, Real Madridek ere, Atletikek ere ez zuela maila mantendu, eta hori bada bertute bat, eta nik uste ere importantea dela, bigarren taldearentzat Amatriain fitxatu izana, herrialdeko futbola ederki asko ezagutzen duen gizona, klubaren soziologia ere ondo dominatzen duena, eta nik uste zentzu horretan ere figura importantea izan daitekela trantzizio eta transmisio lan horretan, eta bereziki, 18 eta 21 urteko mutikoekin lan egiteko. Nik uste, zentzu horretan, eta lehen ez kameretetik kanpo aritu gara, nik uste, badagoela hori lurzoru bat itxaropentsu izateko moduan jartzen gaituena, eta ez behar bada duela urte batzuk egon ziteken pesimismo edo bertigo horrekin, ez? Aipatzen ari zarete, Osasuna promesa zen eta lehenengo taldearen arteko konexio hori, guztien arteko nola aitarrateko odei bateratu hori, bino, lehen baino lehen iritsiko dira hauteskundeak ere, zuzendaritza horra aukeratuko da, ez dakit, hankaz gutxi gelditzeko arriskurik ikusten duzue egoera honen arira? Egia esan, bi aukera zeuden hauteskundeak deitzerakoan, bat zen ekainan egitea orain ez, denboraldia bukatu berritan, horrek, alde hon bat zeukan, alde batetik, Zabaltzaren zuzendaritza ez izatea, hain zuzen ere, denboraldi berria planifikatu behar zuena, ez? Azkenan ikusi da, denboraldi honetan, Zabaltzaren zuzendaritza zenolako gabeziak izan dituen talde bat planifikatzerakoan. Orduan, ekainan eginda, aukera egongo zen, planifikazioa zuzendaritza berri batek egiteko eta berme berriak sortzeko. Baina alde txarra ere bazegoen, ez? Aurten aurrekontu altuago izan da, ez? Lehenengo mailan, eta orduan, hautagaitza sorta hori murritzagoa izango zen, eta, zentzu horretan, hautagaitza anitzagoa izango da, ondoren urrian eginda hauteskunde horiek, ze teorian aurrekontua baxuagoa izango da, eta orduan aurkeztu beharreko berme hori ere baxuagoa izango da. Arazoa zein da, denboraldia hasita egingo direla hauteskunde horiek, proiektu bat jada ezurmamituta dagoenean, orduan, teorian jarraipen bat egongo da, ez? Jarraitutasuna bermatu beharko du zuzendaritza berriak, ze anabasa izango litzateke, ez? Denboraldia hasi berritan dena aldatzen hastea, ez? Orduan, pentsatu nahi dut zuzendaritza berriak zurtziaz jokatuko duela eta jarraipen bat izango dela. Aldiz ez dugu antzi behar, bazkidek ere abuztuan egiteko aukera bozkatu zutela, ekaina aipatu duzu, ondarrean urrian egingo dira, ez duzu uste akaso abuztuan hauteskunde horiek eginda oraindik ere garaiz egonen litzakela zuzendaritza berria ritmoarekin segitzeko, edo uste duzue, Einautek aipatu duen bezala, urrian eginda, hautagaitzak prestatuago egon daitezkela, eta luzarora begira kaso positiboa izan daitezkela? Abuztuan itea arazo bat suposatzen zuen, zeatik aurrekontuak aurkeztu behar dituzu lehendikan, eta orduan nahiko zaila zen, orduan nik esan nahiko nuke ere konpromezua aldatu indela. Hau da, azkeneko urtetan gauza txarrak eta oso txarrak gertatu die, baina gauza honak ere. Eta hori izan da konpromezuaren buelta. Hau da, ezin dezakegu ahaztu Osasunaren jabeak bazkidea gehala. Eta subiranotasuna dagoela asanblada orokorran. Eta horretan aldaketa izugarria egon da. Oain dela 2 urte, oaindikan bakarrikan izaten zen datuen aurkezpena. Eta orain dira bazkideak beraiek errespetuakin, demokraziakin, beraiek hitza hartzen dute, edo hitza hartzen dugu. Eta adibidez, urrian egiteko aukera, hauteskundeak egiteko aukera, bazkide batetik atera zen. Eta hori, parte hartzaile, asanblada parte hartzaile bat, oso positiboa da, taldearentzako, klubarentzako. Eta nik ikusten dut oso positiboa marra horretan segitzea. Eta hauteskundeak ikusi dugu, sortatzen dien edo ez, zatik oraindikan zalantza badago, ez? Eta hemendikan aurrera ikusiko dugu mugimendu asko, ikusitu ditugu hautagaitza batzuk, baina oraindikan ez dutela konfirmatu. Orduan, ikusiko dugu. Ez nuke nahi sakelean gelditzea ideirik hortaz galde egingo, izu zuzenean, zein izanen dire bada hautagaitzak, badugu horren inguruko berririk, badago helarazi daitekeen zerbait, bazkidezaren enean, pentsatzen dut zerbait publikoa da, ez? Ikusi izan ditugu, mediotan, adibidez, bai junta honek, oraindikan, jolasten nahi die, pixko bat arrato itakatuaren jokuan, ez?
Eta, bueno, nik uste aurkeztuko diela, eta gero, bueno, Lafon eta Eba Blancoren hautagaitza, eta baita ere, Zulategi, ez? Esan zuen, bueno, aurkeztuko zela, eta bueno, eta baita ere, entzunda ere Pejenaut, ez? Ja, bueno, nahiko ezaguna daukagun, pertsonaia, eta, bueno, esan zuen, aurkeztuko zela. Orduan nik uste, egongo dela hautagaitzak, aukeratzeko, zeila daukate ere, azkenean, presentatu garra duzu, 3,5 kilo abala, eta horrek nahiko barrera suposatzen du edonorrentzako, ez da? Erranduz, bai... Nik uste, oin Gorkak aipatu dena oso interesgarria dela, bereziki asanbladaren bilakaeraren inguruan, nik uste horrek erakusten duelako sakonean nolaiteko plaka tektoniko batzuk mugitzen ari direla eta ez soilik osasunaren inguruan baizik eta beste esparru batzutan, eta behar bada gauzatzuk poliki-poliki doaz, baina ere elementu batzuk antzematen hasi dira, ez eta ziurrenik osasunaren egungo kanpo proiekzioak eta barne antolakuntzaren baitako elementu batzuk ez dokate zer ikusirik duela urte batzuk gertatzen zenarekin, eta nik uste ere hori jakinik badudela mugapen batzuk, aipatu bezala bermeak jarri behar dielako, aurrekontuaren ehuneko 10, ez, okerrez baldin banago, hau da, 15. Horrek asko zailtzen du hainbat pertsonen parte hartzea edo egituratzea zuzendaritza daten inguruan, baina nik uste plaka tektoniko horien mugimenduari jarraiki ere Nafarroako elementu eta esparru simboliko guztietara hori edatzea ere nik uste importantea litzatekela. Eta uste dut ere, zentzu horretan, hobea dela urrian hauteskundeak egitea. Izan ere, ekainean edo uztailaren hasieran zarata asko egon liteke, zarata eta interes mediatiko ugari gainera, halako datetan gertatzen dena da asko jokatzen dela izenekin, hau da, entrenatzaile, jokalari, kirol zuzendari, eta nola baiteko zarata hortan erigituratzen da, eta jendearen bozka ere mugiarazteko izenak oso karamelo gozoa dira, eta aldiz urrian eginda, batetik distortzio gehiago egon liteke kirol alorrarekin orduan gauza, batzuekin tentu handiagoarekin ibili behar da publikatzerako orduan edo azalera eramaterako orduan, ze hori gertatuko da, ziur nago, azal batzutan gauzak azalduko direla, eta iruditzen zait, behin denboraldia martxan dagoenean eta kirol proiektu bat martxan dagoenean, behintzat hori errespetatu egin behar dela. Hau da, Brauliok lan egin beharko du da honetan, Diego Martinezek, plantillak, eta gero, irabazten duenak, ondoren 2018ko ekainera begira, bere proiektua egin dezake, baina behintzat profesionalei lan egiten utzi, eta hainbestelako distortzioa ez sortuz, nik uste hori agerikoa dela eta gertatu daitekela. Plaka tektonikoen mugimendua aipatu duzu, estrategia aldaketa, bertzelako aurpegi edo erakutsi duzu, aldiz ez duzue uste, Luis Zabaltza horregon den bitartean, zorrak kitatu egin dira, prezisuki, aste honetan berean hori da albistea, hasieran gainera baut uste aipatu duzula, ondasun aldetik ere, osasunarentzat, ez zelaia, ez eta taxoare ere, ez ziren bereak, baut uste zenbakitan 53 bat milioi edo zirela, zenbakiak edozein izan da ere, ez duzu uste zuzendaritza honek, gutienez lanik edo egin duela zorra kitatze aldera edo alde ekonomikotik begiratuta bintzat. Nik uste dut lana batez ere alde judizialetik egin duela ondo zuzendaritza honek. Esparru ekonomikoan nik uste dut batez ere dominak jarri bazaizkiela bai Martini eta baita jokalariei. Ze azkenean zorra kitatzeko funtsezkoa izan da, edo gakoa izan da, lehenengo mailara igotzea eta horren truke jasotzen diren 40 milioi euroak ez. Orduan, Zabaltzak benetan kudeak eta sakonik ez du egin behar izan, diru hori lortzeko eta zor hori kitatzeko egia da, kitatu dela eta bere agintaritzan zehar kitatu dela zor hori, baina tira, domina hori nik behintzaten nioke Luis Zabaltzari eta bere zuzendaritzari jarriko. Eta gero baita zorraz esan nahi nuen, zorra izatez kitatu duela, baina moralki uste dut oraindik zorretan dagoela izan ere, zor hori esan duzu 53 milioi, gutxi gora bera 53 milioi eurokoa zen, eta horretarako zati handi bat kentzeko 53 milioi euroren truke sadar eta taxoare eman ziren ez. Orduan, Nafarroako gizartarentzat balio askoz ere handiago dauka 53 milioi horiek eukitzeak,
Sadar eta Taxo ere eukitzea, baino ez, Nafarroako gizartarentzat Sadar eta Taxo ere eukitzeak izatez baliorik ez dauka, ez. Orduan, zentzu horretan nik uste dut oraindik moralki behintzat zorretan badagoela, eta nik uste dut Osasunak datozen urtetan lan egin beharko lukela berriz ere Taxoa ere eta Sadar berreskuratzeko, eta benetan diru hori Ogasunari eta noski Nafarroko gizartari itzultzeko. Nik inautekin bat nator, hau da, lehenengo mailarako igoerak eman dio injekzio hori, 45 milioi zien azkenean, eta horrek nahiko lan edo kendu dio zuzendaritza batzordeari. Baina, nire ustetan ere, barne saian nahiko ongi egin dituzte gauzak. Oain dela 3 urte, Osasuna bigarren mailara iritsi zenean, izan zen desbandada bat. Horri zen, antolakuntza mailan Osasuna desastre bat zen. Eta horretan, berriro ere pilarea jarri dituzte, gauzak ere ondo egiteko, eta kudeaketa mailan nik uste gauzak ongi egin dituztela, ez? Eta nik uste horretan ere dihardutela beste sail batetan ere lan egiten, adibidez, giza arloan, ez? Baita ere esan behar dugu, asanbladak ere erabaki egin zula, komisio bat ezartzea, ez? Kontrol ekonomikoko komisio bat, eta horretan ere, kontrol gehiago daukagu, Osasuna barrun, eta nik uste bazkidentzako ere, olako alibio bat dela edo lasaitasun bat, garantia bat. Aipatzen ari gara alde ekonomikoa zorrak itatu dela eta bertze, baina nik helduen denboraldira begira jarri nahi nuke batez ere, erran baituzue hasieran aurpegi berri batekin edo hasiko duela denboraldia, noski ez zorraren ekitatze horregatik bakarrik, akaso ilusioan ere, naiz eta maila galdu den, eta Beñatek ere aipatu duen, bere ustetan azkarregi edo, etxizuela Osasunak, akaso zalegoaren zati batek. Galde egingo dizuet, nola ikusten duzuen Osasuna denboraldi honetarako, zein gustatuko litzaizueke izatea, hemendik urte bat betera irakurriko zenuten, lerroburua alegia. Zer gustatuko litzaizueke ikustea, hemendik urte betera, atorren denboraldia ikusita? Argi dago, denak ikusi nahi genukena izango zen, titularra Osasuna berriro ere lehenengo mailan, ez da. Hori ez bada lortzen ere, nik uste denak ados gaudela, nahi duguna da Osasuna kompetitibo bat ikustea, lehiakor bat ikustea bigarren mailan. ADN gorritxoarekin, hau da, partidu guztitan korrika egitea, eta partidu guztitan aukerak izateko, partidak irabazteko, ez da, eta azkenean komunio hori mantentzea, ez da. Noski bat egiten dugu, kudeak eta mailan gauza mantenduko dela, eta beraz ez ditugula iraganeko problema berdinak izango, ez? Eta nik uste, azkenean titularra izango litzatekela, Osasuna berriro ere ilusia piztu du zalegoegan, eta lehenengo mailan egoten bagera, asko zo ez da. Aldiz, auziak ez ditugu aipatu oraindik, uste duzue lerroburu horiek ez ikindu ditzakela auzien aferak? Nik uste ez. Ez dut uste, nik uste dut, orain Osasunak solte daukan arimutur bakarra dela, bezaren gatik eta PFS-etagatik dagoen salaketa hori ez, oraindik isun bat jarri diezaiokete Osasunari, ikusi beharko da Nafarroko auzitegiak ze erabaki hartzen duen, baina dena den Osasunak zentzu horretan ere urratsak eman ditu, 5,6 milioi ordaindu ditu, orain interesak ere ordaindu beharko ditu, 1,2 milioikoak uste dut direla, eta orduan hori aringarri bezala ere erabili daiteke, edo balio dezake horrek aringarri gisa epaiketa horretan, ez da? Orduan, uste dut zentzu horretan ere, arimuturrak nahiko loturik ez erabat, baina guzti solte ere ez daudela, eta zentzu horretan uste dut, eta espero dut, datorren denboraldian lerroburu guztiak kirol esparruarekin loturik egotea, eta ez, beti bezala edo azken urtetan bezala, auzitegietara begira egon behar izate, eta bar. Beraz, pentsatzen dut, lerroburu horri dagokionez, bat egingo duzula lehenengo mailako lerroburua izate horrekin, baina ilusioare biztea garrantzitsu ikusten duzu, baina? Uste dut, ametsa badela ez, lehenengo mailera itzultzea, baina helburua ez dela lehenengo mailera itzultzea. Helburua da, berme batzuk, berme sendo batzuk eraikitzea, sendo batzuk osatzea ez, zimenduak behingoz sendoak izan daitezen eta proiektu jasangarri eta iraunkor bat sortu dadin, eta uste dut lehenengo mailera itzultzea helburu bat izan daitekela, baina beti ere epe luzera, ez? Epe motzera
horrelako helburu garbiak edo gogorra jartzeak aurten ikusi dugu zenolako ondorioak dituen, ez? Zabaltzak aipatu du nahi dutela lehen mailara itzultzea, baina Brauliok pixka bat beste nolako mezu bat igorri du esanez, helburua dela talde multzo trinko bat osatzea. Oier berak ere aipatu zuen, zuk aipatu zuen elkarrizketan, pazientzia pixka bat eduki behar dela, ez? Eta presak ibiltzeak azkenan sarri askotan kalteak besterik ez dituela eragiten, eta uste dut zentzurretan, edo behintzat pentsatu nahi dut osasunak aldi honetan tentuz jokatuko duela. Zein uste duzu bainat izango dela lerroburua? Bueno, nik uste lerroburu ezberdinak egongo direla, bide honetik joan da, ez bukaerako estaziora iristeko, eta badudela tarteko geltokiako inautek aipatzen zuen, oinarri onak jartzea, plantilla lehiakor bat osatzea, lehen aipatutako mistura horrekin nik uste gaina 3 ardatz nahiko garbi daudela, etxeko jokalariak bai gazteak bai dagoeneko pisu bat daukatenak, kanpotik etorritako kalitate jauzia eman dezaketen jokalariak, eta nik gehituko nuke hori lehen aipatu jokalari, kanpoan dauden jokalari nafar batzuk berreskuratzea, eta taldearen izaera horri, Jon Erizebera, Iñigo Eguaraz, Nestor Salinas, atletiken dauden Remiro eta Oskar Gil ere izan daitezkela aukera on batzuk, eta hor taldea egituratzea, eta izaera eta kalitateara batetik eta gaztetasuna eta esperientzia bestetik hor. Talde bat osatzea. Bigarren estazioan iruzten litzateke azkeneko 10 jardunaldietara, Luis Aragonesek esaten zuen, dena azkeneko 10 jardunaldietan erabakitzen dela. Eta nik uste azkeneko 10 jardunaldietara playoffetan sartzeko aukerekin iristea litzatekela Osasunaren gutxieneko helburua. Ez aipatuta igotzeko, baizik eta borroka horretan egoteko, horrek suposatuko lukelako zalegoaren baitan, ilusioa piztea, tokatzen dela Zaragozara joatea eta milaka zale joatea, Oviedora joatea, edo nora joatea, Santanderrera Racing igotzen baldin bada eta milaka pertsona joatea, eta ez olatu hori piztea, bi denboraldi atzera ikusi genuena, bai Besamamesen, bai gero playoffetan, eta edo inkluso momentu zaietan, Sabadellen. Eta nik uste hori dela bigarren estazioa eta hirugarrena, hor lehiaketan murgilduta egonik, saltoa eman izatea, baina ez helburu uka ezintzat. Osasunak ez baldin badu maila berreskuratzen berehala, ez da problema bat izango, oinarriak jartzen baldin baditu. Bestela, lehen egoera ekonomikoaren inguruan aritu zaete, eta nik uste igoerak eman diona lasaitasuna izan da, eta Mallorca edo Zaragoza, eta hauen egoera besterik ez dago, ikustea besterik ez dago, antzemateko igoera horrek eman dion lasaitasuna, urtengo denboraldiari ekiteko beta oso ematen dela, eta espero daigun, Levantek aurten egindakoa itzela izan da, esango nuke errepika ezina, 7 jardunaldi harinago igotzea, baina, iaz Levante eta Raio jaitsi ziren, eta espero dugun Levantetik gertua egotea Raiok aurten egin duenetik baino, ez da. Bitxia, kaso, Luis Aragonesek erratzen baldin bazuen, ondarreko 10 jardunaldietan irabazi zitekela edo helburu horiek lortu daitezkela, izan ere, Osasunak joan den denboraldian ez, aurre denboraldian ere, hainbat porrote sakeleratu zituen, eta kaso horrek ere egin zuen nolabait errateko maingu edo astea denboraldia, beraz, pentsatzen dut, garrantzitsua izanen dela, orain San Fermin ondotik, hor uztaila erdialdean, hasten diren momentutik buru belarri jartzea, edo nola ikuste duzu, zer erranen zenikete jokalariei, orain aukera izanen bazanukete, edo, izanen duzu ziur, hoxen, uztailan, lehenbiziko egunean entrenatzera itzultzen diren egun horretan, zer gustatuko litzaizueke bereke jasotzea? Pila jartzeko azken batean, ez? Azkenean, nik uste lehenengo gauza dela jokalariak edo, taldea alden azkarren lotzea, ez? Iragan urtean denboraldia oso berandu bukatu zen, eta nik uste dut zama hori denboraldi guztian zehar somatu duela taldeak, ez? Eta orduan, nik uste dut gauza dela lehen taldea osatzea, ez? Behintzat multzo hori garbi ikustea, gero, fitxaketa guztiak orain istea badakite zinezkoa dela, baina behintzat hildoa garbi edukitzea, eta gero, bai, San Ferminetik bueltan hasiko dira lanean, eta, suposatzen dugu gogotsu bueltatuko direla, nahiz eta bigarren mailara jetxi, nolaiteko ilusio hori ere nik somatzen du, bigarren maila sarri askotan infernutzat jotzen da, baina nik uste dut Osasunako zalentzat eta Osasunarentzat bigarren maila
azken urtean behintzat kategoria oso polita izan dela eta alternatiba oso politak ematen ditu eta azkenean erakutsi da futbola ez dela bakarrik lehen maila, ez? Bigarren mailan ere futbola badagoela eta sarri askotan lehen mailakoa baino politagoa dela, ez? Bai ordutegi aldetik, giro aldetik ere bai, eta uste dut ilusioa, zaleek behintzat badutela eta espero dut jokalariak ere ilusio aldetik pilak kargatuta iristea. Ez dugu antzi behar, kopa ere hor dagoela, alegia errege koparako sailkapena lortuz gero ere, ikusteko izan zen bertzeren artean, Realak bere garaian maila galdu zuenean ere, kaso helburutzate jarri zuen errege kopan itxura ona ematea, ez dakit ikusten duzuen, bateragarria denik bigarren mailan denboraldi honegin, eta aldi berean helburutzat edo jartzea errege kopa? Ni arriskutsua ikusten dut beti errege kopa, zate azkenean pixkoat atentzioa desbiatzen du, ez? Eta nik uste Osasuna ligan fokusa jarri behar dula, atentzio guztia, sentimendu guztik, eta nik uste kopa opari bat dela, ez? Eramaten badituzu zenbait partida eta zenbait eliminatoria aurrera joan, nik uste izango litzatekela opari bat, baina hori, nik uste horretan ez dugula gure esfortzua jarri behar, eta ikusten badugu azkenean aurrera joaten garela eta lehenengo mailako zenbait aldeekin aurkezten gara beren kanpoetan ongi etorri izango da, baina ligan batez ere esfortzu guzti jartzea. Bai, nik uste takila on bat egiteko aukera izan litekela, aurkari potente bat egokitzuz gero, zer esanik ez, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Atletik edo Reala egokituz gero, incluso Sevilla, baina niri iruditzen zaite kopan lehenengo mailako 8-9 talderik onenek normalean elkarren artean jokatzen dute eta elkarren artean kanporatzen dira, bai edo Real Madridek eta Barcelonak elkarren artean finala jokatzen dute, edo elkarren artean kanporatuak izaten dira, Sevilla edo Atletik sartu izan dira azkeneko urteetan, baina normalean lehenengo mailako 6-7 honenen artean egoten da hor saltza, egia da takila on bat egiteko. Eta aipatutakoaren hildotik nik uste futbolak baduela bertute on bat, eta urtero aukera berri bat ematen duela. Eta edozein mailatan zeuela, azkenean ilusio berriak ere egiten dira. Ez zaizu besterik geratzen. Hau da, lehenengo mailan eta Europan jokatzen baldin baduzu, aurten Europan zeus egiteko edo kopan. Ez baldin baduzu Europan, Europan sartzeko borroka horretan. Lehenengo mailara igo berria baldin bazara, mantentzeko. Jeitzten baldin bazara, berriro ere igotzeko. Edo bigarren betik bigarren mailara baldin bazoaz, mantentzeko. Edo begira orain, Peña Esportekin igotzen baldin bada, hirugarren mailan egonik ere ilusio hori eta lehenengo mailan egon zen Castellón kanporatuta. Eta ez dakit, bigarren urrengo urtean, bigarren mailan mantentzeko. Ez dakit, nik uste hor badauzela beti incentibo horiek, eta ez dakit zaletuak autoen gainetzen diren eta garen, kasetariok batzutan espektatiba gehiegi jartze ditun edo ez, gero denborak markatzen ditu espektatiba horiek, hau da, modu iraunkorrean elitean baldin bat zaude, esandakoa berresten da. Eta beste, nik uste jendea taldea entrenatzen hasten denean eta abuztuaren erdikaldean amaieran lehendabiziko partia jokatzen denean zadarrera joango dela ilusioakin, eta aipatu moduan, garaipenak lortzen baldin badira, garaipenak berdin bizitzen dira, eta ziurrenik jendeak ez ditu gogoratuko aurtengo partia gehienak, eta gogoratuko ditu Sabadell, Badajoz, eta halako momentuak, azkenean oroimen kolektiboan geratzen diren gauza dira, eta norbait taldea eta bere inguruen osoa berrosatzen eta trinkotzen dutenak. Orduan nik uste, lehen Luis Aragonez aipatu eta berak ez duzuen, ganar, ganari, ganar. Azkenean futbola hori da, egin batetan, ez? Garaipenak lortzea edozein kategoriatan ilusioak ere egiteko. Denbora gainera etorri zaigu gustora segituko genuke, kaso Gionek ere egin ezaken plangintza bat urte guztia irtenbide bat emateko bukatu beharran gaude, azken hitza eskatuko dizuete hirueri, ez dakite zerbait gaineratu nahi duzun, zerbait gelditu den aipatu gabe edo? Lehen komentatu duzu, zer esango genioke Osasunako jokalariei, ez? Eta ni bazkide bezala eta Osasun sutsua bezala, esango nieke, beti kontutan izateko zer daukaten gainean, hau da, beraien kamiseta eta zer dagoen atzean, zalegoa, garrantzitsuena. Orduan beti, sadarrera ateratzerakoan edo beste zelai batzuetan ateratzerakoan, kontutan izatea hori, zer dagoen. Ez bakarrikan emaitza bat, edo liga bat, edo dendelakoa, baizik eta zer daukaten gainean eta zer daukaten atzean. Zakite, zerbait gaineratu nahi duzun edo bainaut? Espero dudana da, taldeak bintzat itxura aldetik, itxura askoz lehiakorrago ematea eta joku gehiago ematea, ez?
pixka bat Osasunaren jarraipena egin dugun kazetariontzat, zama ikaragarri izan da, asterik astera, dakizu azkenan iaia ideia berak esan behar izatea, beti gauza negatiboa transmititu behar izate hori, eta alde horretan ere, nik espero dut Osasuna zela naizen einean, eta Osasunaren jarraipena egin behar dudan einean, espero dut taldea joku hori ematea, eta beste mezu positibo batzu transmititzea, ez? Bai, biek aipatu dutenaren hildotik, ez? Nafarroak baitu hainbat zehar lerro, linguistikoak, klimatikoak, soziologikoak, eta horiek guztiak komunidade osoaren baitan, komunidade identitario ezberdinen baitan Osasunak barnebiltzen ditu, ez? Eta nik uste horrek sekulako indarra ematen diola klubari. Eta beste hainbat klubek ez daukaten plus hori ematen diola, ez? Bai lesakar batek edo pitillaseko batek, Osasuna babestu dezakete, Euskal edo Erdalistun batek, UPN edo EH Bilduko boto emale batek animatuko dute, eta nik uste zehar lerro horien gainetik egonik, eta hori ere aldagelan somatzen da, eta klubaren ingurune osoan, eta indar hori bideratzen eta kanalizatzen baldin badaki, nik uste horrek errendimendu oso altua emango diola Osasunari, eta hori dela eurentzako bertute bat, presioa baino, eta ondo bideratzen baldin badute, udal plaza duela urte bete zelan egon zen ikustea besterik ez dago, eta hori San Ferminek lortzen dute, ez du beste inork lortzen. Eta hori nik uste dela indargune itzelesko bat. Ia berriz ere aukera dugun irudi hori ikusteko Osasuna zale guztiekin. Aipatu bezala, denbora gainera etorri zaigu eta hortaz hontantzen utzi beharko dugu gaurko Nafarroa gaur mahai inguru hau. Esker mila zinez gonbidatuei hemen izateagatik eta ekarpen interesgarri horiek egiteagatik, eta noski nola ez esker mila zuei ere bertza behin ere gurekin izateagatik, gogoratu noiz nahi izanen gaituzuela Hamaika Telebistan edota nahieran hamaika.eusen. Gabon pasa eta ongi izan, hurren arte.